Apurka-apurka hasi dira agertzen hiru koloretako banderak. Entzun ditugu jada baita ere, hirugarren errepublika esartzaren aldeko oihuak, baita monarkiaren amaiera exigitzen dutenak ere. Onaino hurbildu diren lagunak une honetan, asamblea txiki bat egiten ari dira plazaren erdi-erdian. Egia da konzentrazioa arratsaldeko 8:00etarako deituta zutela, beraz litekena da hemendik aurrera jende hurbiltzea. Atzo ere beste hainbeste gertatu zen eta azkenean 20.000 lagunek exigitu zuten hemen sistemaren aldaketa. Edozein kasutan argi dago abdikazioaren iragarpen horrek indarra eman diola azken hilabeteetan piztuta izan den eztabaidari. Errepublika edo monarkia, hori da dilema.